Kaixo, aurkezpen bat prestatu duzu, eta nahi duzu besteek ikustea. Zer egin behar dugu? Partekatu goiko helbidea? Ez. Hori da, zure Driveko helbidea. Berak ez du balio. Partekatu. Sakatu ondoren, ez da ere, ze artxiboa partekatuko duzu, aurkezpen osoa partekatuko duzu, baina zuk bakarrik besteek ikustea nahi duzu. Beraz, zer egin behar duzu? Sakatu fitxategian, argitaratu sarean, eta hau da partekatu behar duzun esteka. Aurkezpena pribatua bada, gerta daiteke, hau agertzea. Beraz, lehenengo pausoa sakatu argitaratu, eta orain, hau da, bidali behar diezun esteka. Kopiatu eta begira. Itxasten baduzu, haiek pantalla osoan ikusiko dute zure aurkezpena. Haiek gero, aurreratzeko, ikusteko diapositiba guztiak, edo, play sakatzean, zuk nahi duzun abiaduran aldatzeko diapositibak. Eta zein izango da abiadura hori? Bueltatzen bagara aurkezpenera, fitxategia argitaratu sarean, eta hemendik kudeatzen duzu abiadura. Eskerrik asko, agur!